hemen ikusi dezakegu elementu guztiak konektatutak. Daukagu router bat, egun router bat, automata eta HMI-a eta ordenagailua gero. Eta bueno, elementu guztiak daude konektatutak LAN sare batean, eta gero routerra eta eguna daude WAN sarera konektatuta ere bai. Bueno, kasu honetan beste talde bat erabiltzen ari da maketa, beraz hemen simulatu dugu konexioa nola egongo litzateke, eta hori, argunetik eramaten dugu egun routerera eta router normalera, eta gero hau erabiltzen dugu switch moduan Profinet kable guztiak hemen jarriz. Eta bi elementu hauek eguna eta HMI-a elikatuta egon behar dira, horregatik jartzen dugu elikatziturria. Portal barruan ikusi dezakegu guztiak sare berdinean konektatuta daudela. Bigarren taldea delako eta hirugarrena PLC-a da. Eta hemen ikusi dezakegu HMI-a sare berdinean dagoela, bigarren taldeak arelako eta laugarrena aukeratu dugu HMI pantailarako. Bueno, gure lansarea ikusteko konsola zabaldu dugu eta komando hau eginez nmap gure sarean ikusi dugu lansarean ze dispositibo konektatu dauden. Eta hauek dira, hau izango litzateke routerra, ez dakit zeintzuk den, baina PLC-a, HMI-a, routerra eta eguna. Vale, orain gure routerra interneten nabigatzeko... Vale, orain nire mugikorrean routerra konektatuko naiz eta jarri dugun pasahitza betikoa da. Eta orain frogatzeko interneten zerbait ja konektatu da, eta orain interneten zerbait bilatuko dut. Adibidez Arriagegi bide eta bilatu dezaket.